2010ean ginen 9 pertsona Euskal Herriko hegoaldeko edo herrialde ezberdinetakoak, ba gure bakoitzak bere lekutik ba gure jarduera politiko edo militantea edo independentista garatzen genuenak, eta bat batean ba irailaren 14 hartan ba atxilotu egin gintuztenak, ekineko zuzendaritza ginela leporatuz eta bueno, horren araberako ba zigor batzuk eskatuz eta gainera bueno, torturatu eta espetxeratuak izaten. Eta horrek hori da lotzen gaituena oinarrian. Guri akusatzen zaigun bakarra da bilerak egitea, eta gure aurka dagoen bakarra da bileratara joatea, jarraipenak bileraren batera sartzen edo bilera batetik ateratzen edo elkarre kafe bat hartzen gaudela, eta halako elementuak, hori da akusazio bakarra. Eta guk noski aldarrikatzen dugu guk bezala beste edozeinek daukala eta zeukala orduan ere eskubidea lan politiko hori garatzeko. Eta bai, noski orain gaude epaiketa gainean dugula, baina ia 6 urte dira operazio hura egin zutenetik, eta gu jadanik ordaindu dugun zigorra itzela da, ze batez ere lehenengo 4-5 egunak inpernu bat izan ziren, Guardia Zibilaren hitzetan bertan aurreratzen ziguten inpernua biziko genuela, eta inpernu bat bizi genuen. Eta hain zuzen ere, beraiek bilat, tortura horien bitartez bilatutako deklarazioak erabiliz, ba, denbora guzti honetan, mantendu gaituzte 2 urte espetxean, instrukzioko epaile aldatu zenean, epaile berriak berak ikusi zuen denbora horretan etzela urratsik eman, eta beraz ezin zela arrazoirik gabe eta epaiketaren zain gu espetxean mantendu besterik gabe, eta horregatik askatu behar izan gintuen epaile berriak, eta ia 4 urte beranduago ba aurrez aurre daukagu epaiketa bat non relatatu beharko ditugun tortura gertakari haiek, Guardia Zibilaren deklarazioak entzun beharko ditugun, eta aurre egin behar diogun eskaera batzueri non akusazioen kasuan baita hamarkada batetik gorako eskaerak egiten dizkiguten, ezta? Eta horrek suposatzen du espetxean egon garenean dispertsio egoerak, lehenengo graduak eta horrek suposatzen duen guztiarekin, koste ekonomikoak, psikosozialak, eta 4 urte hauetan kalean egon bagera ere, ba, suposatzen duen guztiarekin, aurretik geneukan mehatxua, bai lana bilatzeko edo bai lana geneukan garaietan ere edo kasuetan ere, ba, gure bizitza antolatzeko edo bizitza guztirako izan daitezken erabakiak hartzeko momentuan, suposatzen duen baldintzapen larriarekin. Gure kasuan espreski Dignidad y Justiziako bozeramaile den Portero jaunak publikoki esana du Twitterren eta beste zenbait mediotan ez digula akordiorik eskainiko, blokeatu egingo duela, eta parte bakarraren kontrako jarrera nahikoa da akordiorik ez dadin egon, beraz printzipioz ulertzen dugu aukera hori itxita dagoela. Gure jarrera irekia zen, noski, esan dezagun, gure jarrera irekia zela, ze ulertzen dugu ez litzatekela justiziazkoa, ze zigorra handi bat jada pairatua daukagu esan dudan bezala, baina badakigu zertarako kapazak diren, ikusi dugulako orain arte zertarako kapazak izan diren gurekin, eta zertarako zenolako gauzak egin dituzten beste askorekin. Beraz, horren aurrean, gu geuk eta ulertzen dut planteatu dugun kanpainarekin erabat sintonian doala, lehenik eta behin jartzen dugula gurekiko eta pertsonekiko ardura, edo gure biziek ere asola dutela, eta horren arabera ba akordio baten bitartez edo nola baiteko bideren bat baldin badago ba ekiditeko zigor edo ondorio batzuk ba uste dugu eta aztertuko genukela eta aukerak egongo lirakela, baina Dignidad y Justiziatik itxita ikusten dugu bide hori. Dozena bat edo gehi bat herrietan egongo dira mobilizazioak asteburu honetan, konzentrazioak, manifestazioren bat, bertso saio bat, eta bai, ekimen desente dago. Hemen Bilbon zehazki, ostiralean,
Ostirala amairu, arratsaldean dago deituta plaza zirkularrean, konzentrazio bat, eta bueno, egingo jarriko da gune bat, non egongo diren panelak, gure tortura deklarazioen eta gure egoera guztionen eta pairotako guztiaren inguruko informazioarekin, eta bestalde, igande eguardirako, eguardiko ordu batetarako Iralako plazan, dago beste deialdi antzeko bat deituta, hain zuzen ere, ba, ni bertan Iralan bizi naizelako azken lau urteetan, eta Sandra Barrenetxea ere Irala auzokoa delako, ezta.